Agur dantza taldeak lanabesak emanaldia eskaini zuen lehen aldiz osorik Ibarran San Bartolome jaietan. Aurreko emanaldietan lan honetako zati batzuk bakarrik erakutsi izan zituzten. Orain arte Lekeition bakarrik eman zuten aukera osorik ikusi ahal izateko. Emanaldia asterako plaza jendez bete zen eta txalo zaparrada batekin agurtu zituzten lanabesak amaitu ziren. Arrakasta askoko ikuskizuna izan zen larunbat gau honetakoa.